eskolak 50 urte beteko ditu, txakunek eta bertso eskolak ere 30 urte beteko dituzte, zorionak beraz gure guztioi. Eta hain zenbaki berobiak badira ere, ez badira ere, 50 urte hauetan euskara bizi berritzen lankide gehiago izan ditugu, adibidez, Saso eta Zumaburu ikastetxea, Landaberri institutoa, Lasartu Zurbil institutoa, AEK euskaltegia eta Udal euskaltegia bera. 2006a euskalgintzarentzat zoriontzeko urtea da. Aipatu ditudan erakundetako ordezkari bana holtzara etortzeko eskatu nahi dizuet. Gabe, Udalaren izenean, benetan, zorionak emain nahi dizkizuet, eta berriro txalo bero bat beraientzat bere lanetan. Eskerrak eman nahi dizkieke, orain dela 50 urte, bere buruai galdetu zituen nahi di, ez? Galdetu zituen nahi di, zertatik ez dakago ikastola bat Lasarte horien, ez? Eta hori ondoren, ikasleek, irakasleek eta gelak bilatzen atxuzien nahi di, ez? Gabe, gaur ez gineak hemen izango, olako egun bat osparrotasunez baino, aurro egon behar deula Lasarteko euskalgintzaz. Zergatik, gehan txikitasunean, Lasartean txikitasunean, Euskal Herri mailan gure euskalgintza izan du da erreferente. Eta egitea esan, hasiera baten Lasartek eta euskan boleto asko euskalgintza erreferente izateko. Maratoiak zerbait simbolizatzen badi badu edo izan da euskararen erabilera. Maratoiak euskararen aldeko gune parte hartzaile bat izan da. Herriko elkarte guztiek, herriko herritarrak, udaletxea, ikastetxeak eta parte hartu dugulako maratoian. Helburuak aipatu behar du genituzke euskararen inguruan herria biltzea helburuetakoak. Euskaltzaleak elkartzea, deno esan dizuetan bezala, eta euskaldungoa aktibatzea euskararen alde. Orain 4 urte, sortzigarren maratoia bukatzera zikola, aipatu nuen arro sentitzen itzela, Lasarte horietar izatearen arrotasuna sentitzen nuela, eta hor baso berdina esaten dizuet. Arro nagoela, arro sentitzen itzela, zuen herrikide izatearen arrotasuna daukat. Arro, animatu sentitzen baita ere, arro sentitzea euskararekin. Erabili izazu euskara, hitz egizazu euskaraz, bildurri gabe, arro sentitu horretaz. Eta arrotasun horrekin, baita ere, esan nahi dizuet, baina humiltasunez baita ere, antolatu dezagun, preparatu dezagun, maratoi mundial bat, maratoi mundial bat egiteko kapazitatea daukagun. Irten Armairutik leloa, urteetan homosexualitatearen aitortza publiko bezala erabili da, eta mugimendu honekin eta linguistikoki Armairutik irtetearen ideia ere alduntze prozesu bat bezala ikusten genunez, pixkat gureratu egin dugu, lelo hau ere bai. Eta gero lelo honekin harremandurik aurtengo irudia izango litzateke Armairua, eta hor adierazle diren esku eta hanka horiek dira barruan dauden herritarrak, askotan Lasarte horietarrak, Armairutik ateratzeko duten irrika hori simbolizatu nahi izan dugu. Oraingo hontan, herri erronka badakagu, baietz 40 egun. Lasarte horia Euskal Herriko erreferente nagusinetarikoa da, urteetan zehar egin duen lan eskergari esker. Alor praktikoan aurrera eraman dituen proiektu interesgarri egin. Herri mailan lortu duen konsenso ikaragarri esker. Beraz, bai praktikan eta bai teorian, Lasarte horiak izugarrizko aportazio egiten dio Euskal Herriari. Eta Euskal Herri osoa ere nola bai, Lasarte horiari begira dago
maratoiarekin eta maratoiarekin batera egingo duen erronka mundialarekin. Eskuartan dakagun erronka 3 gauzak zertan zehaztuko den. Lehenengoa, zer egin behar da erronka gainditzeko? Ez du erronka, zer egin behar da? Bueno, bi protagonista daude erronka honetan. Izen berriak dira eta poliki-poliki junbarko dugu belarria ohitzen hortara. Batetik dakagu aho bixi. Aho bixi. Euskera era bizian erabiltzen duten personak. Aho bixi. Euskera erabiltzen dutena. Eta beste alde batetik dauzkagu belarri prest. Garai batean euskera ulertzen ez zutenei, esatere, belarri motz. Ez. Belarri prest. Euskera ulertzen dutenak eta prest daudenak euskera entzuteko. Kopuruak ez dira zantzetakoak. Horrek eskatzen du asko mugitu beharko garela. 300 lagun aho bizi behar ditugu. 300 lagun aho bizi behar ditugu. Gutxienez, gehiago badira, hobeto. Baina erronka muga hori da, gutxienez 300 aho bizi. Hori bai, denak batera ez. Egingo ditugu astebeteko txandak. Eta bakoitzean, astebeteko txanda bakoitzean, 50 aho bixi hariko dira egiteko horretan. Astea bukatutakoan, beste 50 bixi, aho bixi hartuko diete hauei lekukoa. Eta horrela, aste aurrera egingo diogu, 6 aste egin arte. Beste aldetik, 3.000 lagun belarri prest behar ditugu. 3.000 belarri prest behar ditugu. Eta hauek, beren konpromesua 6 astetan zehar mantenduko dute, erakutsiko dute, erronka aste beretik bukatzen den bitartean. Hirugarren zehaztapena eta azkena, aho bixi edo belarri prest izan nahi du. Zer egin behar dut? Bueno, bai aho bixiek eta bai belarri prestek, biek ala biek izena eman beharko dute parte hartzeko. Eta peiok aurkiztu zigutenean dana, iritu zitzagun horako erronkerik ez genuela ezagutzen Euskal Herrian, eta aldi berean nolabait ari ginen ikusten prozesu horretan etorkizuneko Gipuzkoa. Justugu zuzendaritza bezala oraintxe gaude parte hartze prozesu batean, eta parte hartze prozesu horretan hori irudikatu nahi dugu, ezta? Nolako izango den euskara Gipuzkoan hemendik 10 edo 20 urte barru. Eta behidan hondik, etorri zitzaigun proiektu hau, eta bete-betean lotzen da guk genukan asmoarekin. Beraz horti dator laguntza, ezta? Badezue euskara zerbitzu indartsu bat, erreferente bat, badokazue euskalgintza sozial gizarte mugimendu aktibo bat, oso indartsua, zubigintzan asmatu dezuena, eta Lasarten ikusten diren ezagutza bilakaerak, erabilera bilakaerak, diskursoak jarrerak, seguru izan zazue, isla izango dutela, datozen 5, 10, 20 urtetan, Euskal Herriko hainbat eta hainbat txokotan ez da. Bueno, lehenengo 8-koteko kidea, Oiana, aurrera, txalo, bentzat. Ezaguna ere bai, zubiazio zentat. Erazio munduan egitea. Jose Mari. Zure veteranoa, soltero. Eskizu. Ni
egiteko entzularia agur. Zaiozu euskaraz eta behar bada jakingo du. Atzerritarra tokatuz gero hurbildu euskaraz behintzat. Zeren bestela ulertuko du euskera ez dela berentzat. Euskaraz mantxoari den norbait aurrez aurre badaukazu. Hiltzegi oso euskaraz mantxo, opari bat egi oso. Norbaitek esan badizu Euskaraz ez dakit hitz egiten nik. Ohartu zaitez ez dizu esan entenditzen ez duenik. Sentitzen duen euskara, inotak ditu gabe erderaz, sarritan debazen gara. Eta zuegin nahi beste duda zeudea euskaraz esan. Edukazio gehiagizmoa